Egunon, gaur gizaki ehunak ikusiko ditugu, haien motak eta urrengoko antolaketa mailak pizkate gainetik. Zer dira ehunak? Ba, zelula multzoak dira azken finean, baina kasu honetan zelula guztiak dauzkate egitura berdintsua, mota berekoak direlako, eta funtzio bera daukate. Normalean ehunak begiratzeko mikroskopio optikoak erabiltzen dira. Mota desberdinak daude, lehenengo mota ikusiko duguna, ehun epiteliala izango da, eta baditu bi azpimota, estaldur epitelioa eta guruin epitelioa. Estaldur epitelioaren barruan badaude azaleko estaldura, epidermia deitzen dana, epidermisa, gure barrunbeak estaltzen dituen muki mintza ere estaldura epitelio mota bada, eta odolodiak barnetik estaldi egiten dituztenak, endotelioak. Guruin epitelioek egiten dutena da guruinak osatu, produktu batzuk jariatu egingo dituzte, eta segun nora jariatu egiten dituzten haiek sortutako isurkiak, bereiztu ahal izango ditugu guruin exokrinoak, kanpokaldera edo korputzaren barrunbetara jariatzen badira, edo guruin endokrinoak. Hauen jariakina odolera isuriko da, eta odolaren bidez korputz osora zabalduko da. Adibidez, hormona tipikoenak, adrenalina, esate baterako. Badago guruin misto bat, pankrea, honek sortzen dituen gai desberdinak batzuk liseri aparatura, digestio aparatura isuriko da, eta beste batzuk aldiz odolera isuriko dira. Hain zuzen be oso ezaguna den intsulina. Bai? Beste ehunak ikusi baino lehen hau, eskematxo honekin adierazi nahi dotzuet zer ezaugarria daukaten ehun epitelialeko zelulek. Ez duki lotuta daude haien artean, ez dago tarterik haien artean. Hori da ezaugarri berizgarri bat. Eta gogoratu abi azpimota daudela, eta lehenengo estaldura epitelioak ba, geruza bat edo asko osatu alditu. Eta guruin epitelioak aldiz, normalean poltsa itxura ukitzen du, zelula bakar batez edo zelula asko osatuta egon alda. Eta helburua beste ehun batzuk babestu egingo ditu ehun epitelialak. Bigarren ehun motak konektiboa du izena. Eta honen barnean badaude bost azpimota. Hemen lau ageri dira. Ehun konjuntiboa beste ehun batzuen artean egoten dana, azalaren azpian edo eta tendoiak osatuz, badago gantz ehuna, zelula berezi batzuetaz osatuta dagoena, zelula horiek adipozitoak deitzen dira, eta haien zitoplasmaren gehiengoa dago bakuolo erraldoi batez beteta. Eta bertan, koipea, gantzak, pilatu egiten dira. Beste bat, kartilago ehuna da. Kasu honetan, zelulen artean, badago matrize bat edo sustantzia bat, solidoa dena, baina malgua, kartilago izenaz ezagutzen duguna. Eta zelula hoiek, nekoesferikoak direnak, kondriozitoak deitzen dira. Eta hoien eginkizuna izango da kartilago hori eratzea. Laugarren mota, hezur ehuna da. Kasu honetan, zelulak oso txikiak dira, normalean, zirkulu kontzentrikoetan antolatuta egoten dira odolodi baten inguruan. Hemengo bezala, odolodiaren inguruan, zelula
txiki, oso zapalak, egoten dira. Haien eginkizuna da, zeluloen artean dagoen hezurra eratzea. Eta zelula hoien izena osteozitoa da. Repasatuko dugu, gantxeunaren kasuan adipositos eratuta dago, kartilago euna kondrositos dago eratuta, eta hezurreuna osteozitos. Bai, badago beste ehun bat, bosgarren ezingo litzatekeena, odola. Hau asko ezagunagoa da, eta dakigunez, zeluren artean badago osagai nagusi bat, likidoa dena, eta plasma, odol plasma, izenaz ezagutzen duguna. Zelulak badira eritrozitoak edo globulo gorriak, leukozitoak edo globulu zuriak, eta zelula zatiak diren plaketak txikiak. Ehun konektiboaren funtzioa anitza da, eta badibidez izan daiteke organismoa eustea, sustantzia desberdinak garraiatzea, eta bar. Hemen agertzen dira ehun konektibo batzuk, badira konjuntiboa, kartilagoa, adiposoa, odoleuna, globulo gorri eta zuriekin, eta hezur euna. Aipatu behar nuen, globulo zuri mota, bos, bat mota daudela, oso nukleo handia eta bereziak direla. Baina, bueno, ugarienak odolean globulo gorriak dira. Hirugarren ehun mota handia. Giarreuna. Hiru giar ehun egongo dira. Hildaskatua, leuna eta bihotzekoa. Hildaskatua da bakarra, nahita mugituko duguna. Leuna eta bihotzaren kasuan, ezin izango dugu muskulu hauen uzkurpena eta erlajazioa kontrolatzea. Nola bereizten dira? Kiar eunaren kasuan zelulak oso luzeak dira, luzangak, baina askoz luzeagoak dira hildaskatuaren kasuan, eta kasunetan nukleo asko ditu zelula bakoitzak, gihar ehun leuna dilista itxura aukitzen dute eta nukleo bakarra daukate, eta bihotzeko gihar ehunak erdiko ezaugarriak ditu. Nukleo bakarra dute, baina gihar ehun leuna, baina luzangakoak, luzeagoak dira. Hemen agian hobetu ikusiko da, ehun hildaskatua oso luzeak eta nukleo askorekin, leuna bakarrak eta zelula bakarrekoak, eta bihotzekoak, erdiko ezaugarria dutenak. Zelulen izena izango da gihar zuntzak, eta bere funtzio izango da giharrak uzkurtu eta erlajatzea. Azkenengo euna izango da nerbio euna. Bi zelula mota bereiztu egiten dira, oso ezagunak dira neuronak, eta zelulak glialak. Zelulak glial hauek, mota askotakoak dauz, adibidez, neuronak elikatzea arduratzen direnak, edo neuronaren luzakin hau aksoia deitzen dana isolatu egiten dutenak, eta bar. Hauen neuronen ezaugarri berizgarrena da izarri itxura daukala eta luzakin asko dituela. Nerbio eunaren kasuan, zein izango da funtzioa, ba, estimuloak jaso eta erantzunak prestatu egiten dituela. Beno, eta
ikusi ditugu ehun mota desberdinak. Eta ehun mota desberdinak hain zuzen be elkartu egiten badira, organoak sortzen dira. Organo batek funtzio zehatz bat beteko du, adibidez bihotzaren kasuan odola ponpatxe izango da bere funtzioa, baina organo honetan ehun desberdinak egongo dira. Bai? Edo gantzeuna, edo konjuntiboa, giharra da neurrondi baten bihotza, giharreuna, eta estaldura epitelioa, bai odietan, bai kanpotik, miokardi izeneko mintzan. Ez gertatzen da organo antzerakoak elkartu egiten badira, ba sistemak eratzen direla. Adibidez, musklu sistema, edo goiar sistema, eskeleto sistema, kasu honetan organo guztiak muskuluak dira, antzerakoak, organo guztiak hezurrak dira, tamaino eta forma desberdinekoak, baina hezurrak danak, nervio sisteman nervioak daude eta burmuina antzerako egitura daukate, eta sistema endokrinoa neska edo mutilena, ba, guruin endokrinos eratuta egongo dira. Eta bertan sortuko dira hormona desberdinak. Organoak desberdinak baldin badira, aparatuak lortuko ditugu. Adibide batzuk, izango dira zirkulazio aparatua, bihotz eta odolodi zain eta arteria osatu da, lokomozio aparatua, hezur eta muskulos osatuta dago, organo desberdinak dira, digestio aparatuan, gibela, urdaila, estemearra, lodia eta abar, organo desberdinak dira, iraiz aparatuan, maskuria, giltxurrunak, ureterrak eta uretra organo desberdinak, arnaz aparatuan, birikiak, bronkioak, zintxurrestea eta abar, eta ugaltze aparatuko organo desberdinak. Eta adibide batzuk ikusiko ditugu klasean ehun mota desberdinenak eta pizkat horiek identifikatzen ikasiko ditugu, baina hori izango da praktika. Gero arte.